Total via kolorategietan esaterako, baina iluntzean zazpikaleak izango dira festaren erdigune. Plaza Berrian esaterako mozorro lehiaketaren sariak baratuko dira. Botilla irekita eta topa eginez inoiz baino elkartuago agertu dira. Bilboko konpartzen eta udalaren arteko desadostasunak desagertu dira 11 urteren ostean. Hau egiteko ideia Bilboko konpartzaken sortu zala, jaibatxorde mistoan aurkeztu gendun eta denok batera aurrera egiteko lan handia egin dugu, da horregatik bai, pospozik, posarren. Balorazia momentu honetan oso positiboa da, elkarre lanean egiten ari gara. Hore bada niretzat, lortzea karnabalak edo aratuzte, bueno, pues elkarrekin antolatzea. Jaia eta koloreak hiri osora zabaldu dira. Ironia, karikaturak eta salaketak non nahi. Bilbotarrok eta bilbora zatozen danok, animatu, etorri kalera eta disfrutatu aratuzte zoragarri hauek. Ez eta trompeta uki, baina barruan rockero... Ba, barruan beti heavy metal, barruan, Saiatuko gara bai jendia kondo pasatzen, ez bilbotarra gaur, eta pixka da musika, pixka partzea kalian, ez da ugaldi txarregon, ba, egun alaitzeko pixkat. Eta aurten Bilbon ez da desfilerik izango, hala ere Bilboko kale nagusia pasarela erraldoia bihurtuko da. Ikusten duzuenez Gorbeiako ardiak ere hemen daude libre. Gorbeian edurra asko dago eta bajatu egin behar dugu, eta Bilbora karnabaletara etorri gara. Adin guztietako guneak daude dendenek disfrutatzeko. Antzerkiak eta kontzertuak egun guztian izango dira. Parranda, hasi baino ez da egin.